Amaia, eganen ote diguzu, Lizarra Garaziren garaian, Elarekin Ehelbek finkatu zituen harreman horien garrantzia. Esan dezuen bezala, Lizarra Garazi garaian esperantza handia sortu zen, ezta? Eta horrekin lotuta, gure harremanean garrantzia izan duten bi elementu ekarriko nituzke gaur, ez? Lehenik, garai hartan, gauzak beste modu batean egin ahal izango zirela ikusten genuen, sentitzen genuen, eta Euskal Herria eraikitzeko aukera berriak ikusten genitun alor guztietan, sindikalgintzan ere. Hau da, proiektu eta pauso berrietan pentsatzeko garaia zan, eta pentsa ze suerte, ze txantza, momentu horretan, une horretan, Michel eta Elebekin eta iparraldeko beste militantekin topo egin izana. Nik uste dut, ELA sindikatuarentzat, iparraldearekin harremantzeko modua eta iparraldean ELA izateko modu bera ere markatu zuela gure arteko elkarrezagutzak, batez ere elkar ulertzeak, eta hainbat eta hainbat partekatzen genuela ikusteak. Eta bigarrenez, ELArentzat harremanaren garrantziaz hitz egiten badegu, Euskal Herriko Laborantza Ganbararen borroka edo abentura aipatu behar dugu, ezta? Teorizatzen genuen konfrontazio demokratikoaren adibide praktiko paregabea iruditzen zitzaigun. Eta, esango nuke, ikuspuntu guztietatik, ezta? Etzan interesgarria, inspiratzailea zan guretzat. Erakartzen gintuen, inbidia ere sortzen zigun, eta emozionatzen ginean, proiektu politiko horren argitasunarekin, indarrarekin, eta garaipen gaitasunarekin. Beraz, ELArentzat eta iparraldetik gehiago ibiltzeko aukera izan dugunontzat, Laborantza Ganbarak itxaropena eta miresmena ere sortu digu, benetan. Elkar ezagutzeak eta ELAren proiektuan engaiatzeak, ekarri zion ELAri beraz Laborantza Ganbarako proiektuaren parte izateko aukera. Emateko eta batez ere jasotzeko. Beraz, bukatzeko esan, proiektuak pertsonok egiten ditugu, eta badakigu norbanakoak elkartzen geranean kolektiboaren garrantzia, indarra, askotan hitz egiten dugu horretaz, baina gaurkoan pertsonari, Micheli, eman duen guztiagatik, izan danagatik, eskertu eta omendu nahi dut ELAren izenean, elakide guztien izenean, eta esan ohore bat eta batez ere plazer bat izan dela berarekin egon ahal izatea. Eskerrik asko.